Erretratuak, azken finean, argazkilariaren autoerretratua dira. Hor, erretratuetan azaltzen direnak, autoerretratua da, bizitza, launa, familia. Objektiboari zuzen begiratzen jarri ditu denak, ikusleak haien begiradarekin topo egin dezan. Asko hormaren kontra daude. Zigortuta jarritu denak horman kontra eta... Protagonisten izena eta argazkia non dagoen aterata zehazten du oinetan. Asko Fuenmayorren egindakoak dira, Errioxan, hango kanpinean. Kanpin batean, kriston fauna soziala daukagoan, jende asko topatzen duzu, eta aukera majoa izan da, hainbat lekutako jendea aurkitzeko. Protagonisten artean alaba. Gogo asko neuken eta euden kiolan, zen egure litxarra eta ondo pasaunen. Oskar Pereirak ere bere inguruko jendea ipini du kamera aurrean, urretxu eta zumarragakoak asko, baina nonaikoak izan zitezken. Pereirak posatzen jartzen ditu bere pertsonaiak, tartean Naiara. Junginen Leire Santillanen dendara, zenbait soineko proban, azkenen hoi hartu genuen. Eta gero Legazpi aldea poligono baten, egin genuen argazkie. La gente que está aquí es que tiene fuerza para mí. Indar hori bilatu eta azpimarratzen du Pereirak pertsonaien fondoek lagunduta.